Asteburuan izan dira Arespalditzako jaiak. San Isidroren omenez ospatu dituzte festak eta larunbatean izan ziren ekintza gehienak. Igandean San Isidro eguneko azoka berreskuratu bazuten ere. Larunbat goizean Arespalditza trail eta mendi ibiraldia egon ziren batetik eta tortilla txapelketa zein herri kirolen erakustaldiak hartu zuen herriko plaza bestaldetik. Hain zuzen, Artziniagako bizindar taldekoek kirol proba ugari egin zituzten hurbildutakoen gozamenerako. Ondoren, Arteako Arriti taldekoek egin zuten giza edo andra proben erakustaldia. Igandean aldiz, nekazari eta abeltzainak izan ziren protagonista, San Isidro azoka medio. Pirenaika arrazako behien txapelketa izan zen nagusi, baina bestelako ekintza mordoa ere egon ziren. Eguraldia lagun, umel jolasez landa eremuko emakumen erakusketaz edota herri kirolez gozatzeko parada egon zen besteak beste.